Zure izena? Josu. Josu. Josu, poligrafo hau engainatzeko gai zarela uste duzu? Ez. Ez, normala da, oso ongi. Eta zuk engainatuko zenuke. Nik uste baietz, engainatuko nukela. Erronka bat bota nahiz dizu. Zuk hemen jarri eta nik hor. Erronka botatzen diatzu. Ni hori hartzera eta zu hemen? Bai. Bota bosteko hori. Etxo, venga. Beitu, ni lagun batekin etorne, eta deitzen da Lur. Lur, oso ongi. Kaixo, Lur. Jo. Kaixo. Zure izena? Nire izena Mikel. Zenbat urte dituzu? Berrogeita... Nola? Berrogeita... Berrogeita 16 urte ditut. Bai. Zein zen zure ikasgai gustukoena? Nire ikasgai gustokoena matematikak. Matematikatan naiz fenomeno. Fenomeno. 18 bider zazpi ken 13 zati lau? 28,25. Artista zara. Mikel, zure emaztek inoiz harrapatu alzaitu gezurretan? Bai, harrapatu nau. Bakizu ze gertatzen den asko hitz egiten dut. Eta igual egun batean gauza bat esaten dut, eta handikan bi egunera berriz bestea. Eta hor harrapatu egiten dut. Bai, behin baino gehiagotan harrapatu nau. Gehiago praktikatu behar dut, hori egia da. Nosbait kopiatu alduzu azterketa batean? Ez dut sekula kopiatu azterketa batean. Bueno, a ber, kopiatu, a ber, bai, Josu, bai. Nizan du naiz oso txuletero. Txuleta pila bat egin, pila bat. Kopiatu, bai, hori ere kopiatzea da. Hori gaizki da. Bai, ni posible un arategi baten lan egitea. Asko kopiatu, bai. Mikel, inoiz txupatu alduzu jaboia nolako zaporea duen jakiteko? Ez. Behin ere emaztek erosizun xaboia bat, fresa zakana eta usaia oso ona botatzen zuen. Eta nik txupatu ez duen egin, koska egin duen. Koska egin nion probatzeko xaboia nola zen, hori egia da. Eta oso zapore hona zakan. Imaginatu, komunera joaten zara kaka egitera. Kaka egiten duzu eta ipurdia garbitu behar denean ez dago paperik. Zer egingo zenuke? Ulertu duzue? Bai. Zer esan dut? Zertin pultzulati bietu da gero garbitxo esku. Ipurtzulati biata eskua pasa ipurritik eta gero eskua garbitxo biata. Inoiz piztina batean konturatu gabe eskapatu alzaizu pixa tontaren bat? Ez da bat ere. Hori da gizurra galanta. Txikitan danok. Eta bukatzeko, zu guapoa zarela uste duzu? Ni guapo naizen uste dut? Ez. Bueno, a ver. Guapo, ez dakit. Utziko duen resulton. Resulton. Vale, hor utziko du. Zueri zer iruditzen zaizue? Ni guapoa naizela? Lur. Bai. Zuri? Bueno. Ba, batxutziko du. Eta guk zer moduz egin dugu? Oso ongi. Beldurtuta nago ea lanpostua kenduko didazuen bai ala ez. Oso ongi egin duzue. Uste alduzu merezi duzula domina? Nik uste baiet. Zuek uste duzuen nik merezi dudala? Bai. Bai. We are the champions. We are the champions. We are the champions. Oso ongi.